Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bueno, egunon edo eguardion, bestak heldu zaizkigu, etorri zaizkigu, hementxe gaude prest, bestak gozatzeko, hortarako dirata, lanak utzi alde batera eta bestak gozatu egin behar ditugu. Horretarako badakizue, behar den bakarra da errespetua, bai? Ondoan duguna gu bezalakoa garela, ongi pasa, gozatu eta hori, errespetua.
Beno, erran behar dut, balkoia jendez betea dugula, eta aurtengo etxaferua botako dute Dairak, Isabelek eta Monikak. Eta hemen ditugu ere Alaitz eta Marta. Daira, Isabel eta Monikak izan dira azkeneko urte hauetan astero euskara ikasi nahian edo hobetu edo pixkot ikasi nahian bildu direnak. Eta beno, pentsatu dugu haiek botako dutela etxaferua, merezi dute eta ondoan ditut ere Marta eta Alaitz, hauek berriz programaren azala eta kontrazala egin dutelako, egin eta edertu. Beno ba, hasiko gara. Gu belarri prest. Zuek abebezi. Horrela denok euskaraz biziko gara. Eta segidan, dantzari eta gaztetxun saio izan eta aurtengo ez da bakarrik kantzutera mugatuko, izan ere aurten kantariarizko aukerari izan dugu. Pentsatzen dut, aguno, paperak banatuko zaizkitzera, gero kantatzeko aukera izanen baituzue gurekin batera. Sorpresaiek hiki bat prestatu dugu, gero jakinen duzu zer den, kordionistak eta txistulariak gaude, guztia prestatu dugu, aukera entzaia gutxiko egin dugu, baina saiatuko gara alik eta bekien egiten. Beraz, parte hartu, gozatu eta ongi pasatu besta. Ama bir beste
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.